Egun on denori berriz ere. Otra vez, buenos días a todas y a todos. En este Día Internacional del Coro Matutino, del coro este de la mañana, que muchos de vosotros habéis estado disfrutando junto a todos nosotras y a todos nosotros desde este directo que nos hemos conectado hoy a las 6:30 de la mañana. Sé que algunos se os han pegado las sábanas, pero bueno, que no pasa nada, que nuestro compañero Vicente seguramente ya habrá grabado y creo que, no sé si no lo ha subido ya, pero me ha parecido leer como que, a ver, no, la de ayer a la tarde, y luego se subirá la retransmisión de hoy a la mañana, una retransmisión que, bueno, nos ha dejado ahí los cantos de ¡buah!, infinidad de aves que ya os los contaré poco a poco. Y bueno, y también me alegro. Bueno, y qué decir, el Día Internacional del Coro, pero se me ha olvidado también, dar un abrazo muy grande a todas las madres, ¿no? A todas las madres en el Día de la Madre, ¿no? Si no me equivoco, creo que sí. Que bueno, yo también tendré que, cuando llegue a casa, tendré que felicitar también a la madre, ¿no? Eta eskerrik asko jarraitzen gaituzuen guzti hori, a todos los que nos seguís desde Barcelona, desde Folgueroles, desde Zumaya, desde Galicia, bueno, desde Euskal Herria, Folguerolesetik, Terrasatik, Bilbo, Mira, mira, mira. Creo que mucha gente hemos hecho lo mismo hoy a la mañana después de haber oído el coro matutino este que hemos estado aquí desde 6:30 a 7:30 prácticamente, que ahí hemos tenido nuestros altibajos también de internet, qué raro. Ahora creo que está chutando y espero, crucemos los dedos para que siga así. Y mucha gente veo que después de este coro pues nos hemos ido a dar una vuelta y hemos visto un montón. A ver, vemos algunos que como Josema, pues ha salido a dar una vuelta y ha visto, bueno, unas cosas preciosas. Verdecillo, verderón, jilguero, carbonero, estornino, tórtola turca. Y además también ha visto al caudón común, qué gozada, perdiz, paloma torcaz, vencejo y golondrina dáurica. Todo un lujo de paseo, Josema. Todo un lujo de paseo. Yo también he dado un paseo y luego os enseñaré qué es lo que he visto. Saludos también, bueno, hasta Albacete, que también nos siguen desde allí, desde Cáceres también, desde Huesca, Zaragoza. Ay, y también ha escuchado al Caraván, qué gozada, de verdad. Un día que también hay gente que están oyendo, pues, urracas, verdecillos, gorriones, pues cada uno en el lugar donde estemos, ¿no? Y a los que no habéis podido juntaros a la mañana, pues mañana hay otra mañana, ¿no? Que si ponéis el directo, ese estará funcionando y se escucharán como hoy, uf, esa sinfonía, ese concierto con un montón de participantes, de solistas que se pegaban unos a otros, para poder hacerse oír. Arganda, también un abrazo hasta allí. Pena de internet, sí, desde luego. Vamos a tener que hacer algo, no sé, o lo vamos a meter nosotros, no sé cómo lo vamos a hacer, pero tenemos que hacer algo con esta conexión de internet que tenemos, que la verdad es una caca. Mira, Beatriz también ha salido a pasear y ha visto carbonero común, agateador europeo, mitos, aviones comunes, vencejos, jilgueros, estorninos, curruca cabecinegra, qué gozada, y gorriones comunes, urracas. Mira, por ejemplo, eso en Madrid, qué gozada. ¿Y no has visto las cotorras? Porque desde luego en Madrid, según en qué zona te has movido, yo aluciné con todas las cotorras que hay. Bon dia pel matí, Bárbara. Al que madruga, Dios le ayuda. Pues sí, pues luego os voy a enseñar algunas cositas que he salido con la cámara y pues bueno. Ay, que se corta, no me fastidiéis. ¡Ah! El directo sí funciona, no sé, parece ser que a alguien no le llega. En Getxo también. Besarkada handi bat. Feliz día de San Felipe, mira, todos los Felipes. Un abrazo. Bon día, Esparreguera. Fuenlabrada también, que nos siguen como todos los días, Felipe. Desde Las Arenas. Bermiotik, Gernikati. Sé que también nos siguen desde Borik Jar met Jan Mirt. Creo que es desde Holanda, pero tampoco lo puedo seguir. Good morning, the Netherlands. Good morning, London, porque me imagino que Alberto también estará por ahí. Sí. Hi, everyone. Un concierto terrible, jo. Un montón de gente que estáis escribiendo y siguiendo. El año nuevo, mira, el año nuevo deberíamos de hacer, solo que seguramente será un poquito más soso, ¿eh? Cotorras de Kramer. Joder, un águila cantada también ahí en la tarde, sobrevolando a Allariz. Chulísimo. Desde Luxemburgo, un abrazo. Thank you very much. Que le ha gustado el poema de Emily Dickens, que luego os lo voy a poner de nuevo, porque hoy a la mañana hemos tenido Emily Dickinson, perdón. Hemos tenido ahí unos saltos terribles y hoy, por el Día Internacional también del Coro Mañanero, vamos a poner ese precioso poema que nos lo ha recitado Rowan, compañera nuestra de trabajo, desde su casa. Mira, aquí John Ignasi nos está comentando que el otro día comenté cómo grabaron una serie aquí en el Bird Center y en Urdaibai, una serie que se llama Presunto Culpable, con Miguel Ángel Muñoz y un montón de actores súper majos. Y uno de los escenarios era el Urdaibai Bird Center, donde trabajaba Maite, una bióloga, que era compañera nuestra, de ficción, por supuesto, y una serie de televisión que la grabó A3 Media, la dieron en Antena 3, creo, que la podréis ver ahora también, me imagino, y donde uno de los escenarios es aquí, en Urdaibai, hoy en Urdaibai, en el Urdaibai Bird Center, en el centro, pero las imágenes todas fueron tomadas en la reserva de la biosfera de Urdaibai, y solo por las imágenes también merece la pena ver la serie. Por supuesto por la trama también, que no os la voy a contar, no voy a hacer de spoiler, aunque muchos y muchos sabréis, ¿no? Que sería. Good morning, Ann. Tenemos también gente desde Antwerp, en Bélgica. Un saludo. Y desde Asturias a Ermua, bueno, a todo el mundo. Mira, nos dice también gente que hoy ha puesto un poco de pan en la ventana y se le ha acercado un pinzón, una chonta. Suerte, a ver ahí. Ángel también nos manda una foto, ay, solo que aquí la veo en pequeñito, con esas aves que no veo qué son. Encima de unos pisos. 15 abejarucos, Antoni Avellaró. Qué gozada. Cotorras argentinas ahí también, Felipe. Bueno, pues yo os voy a comentar. Hoy a la mañana hemos estado en el Sí, mira, la chica que ha recitado el El poema de Emily Dickinson es Rogan, la que sí suele estar, cuando el centro está abierto, también suele estar en recepción y trabaja con nosotros aquí en el Urdaibai Bird Center, sí. Qué chulo, Alberto. Ay, qué lástima de internet, desde luego. Ahora además ha salido algo de viento, o sea que seguramente se nos moverá un poquito. Josema nos manda fotos del alcaudón común. Y como podéis ver hoy, bueno, voy a bajar un poco el micro, que antes lo hemos subido un montón. Está súper sensible y ahora se escucha muchísimo el viento. Pero por lo demás, como podéis ver, un día más que primaveral, casi veraniego. 20 graditos, aunque al sol pica. Vemos estas nubes altas, que tenemos esa tenue capa de nubes que, vamos, deja pasar perfectamente este sol que ha salido radiante hoy. Un montón de amigos nuevos, sí, sí, sí. Mira, cosa, Josema, tú nos escribes, Josema, desde... Porque para lo de los comederos y así, desde luego aquí no funciona. Bueno, no funciona. Sí que funciona en días de calor, ¿no? Pero es que aquí tenemos agua por todos los lados. Entonces, en zonas ahí de más interior, de más al sur, pues al final el poner un bebedero es un oasis para las aves, ¿no? Y sí que resulta algo gratificante si tenéis un jardín pequeñito, un lugar pequeño, o incluso en el balcón, poder colocarles un platillo, un plato de estos de que se ponen a los tiestos de estos, a las macetas, ¿no? Pues por colocarlo también con agua, y os agradecerán los pájaros, no solo para beber, sino para darse unos baños chulísimos. Aquí Felipe nos comenta también que vio la serie, la de Presunto Culpable, y de verdad fue preciosa, se movió por todos estos... Bueno, la trama se llevaba a cabo entre Mundaka y Bermeo, el Urdaibai Bird Center, Kanala, toda esta zona, ¿no? Se veían estos paisajes tan chulos que os puedo enseñar aquí en un momento. Estos paisajes de Mundaka, con esa ola que ayer estuvimos hablando, este puerto de Mundaka justo en la costa, con Ízaro de fondo. Estos fueron los paisajes que salían en esa serie, ¿no? Fotos chulísimas con ese Corogoño al fondo, esta foto de Mundaka con Ízaro, para que os hagáis una idea para cuando vengáis hacia aquí. Este puerto de Mundaka que en verano, pues con la playa, mira, se está oyendo. Ay, creo que era un pico picapinos, lo que se había oído justo detrás. No ha aparecido. Sí. Un poco todos estos paisajes de Urdaibai que se dejan ver, ¿no? En Murueta, el embarcadero, pues todos estos lugares están en esa serie. Esta ola de Mundaka, que para los surfistas es muy buena, pero para la gente que antes andábamos en embarcaciones pequeñas, pues cuando salía la barra era imposible de pasar. Aquí está Mundaka. Todos estas fotos que podéis disfrutar si os acercáis a Urdaibai, ¿no? Estas fotos de Mundaka en el puerto, y que podéis ver también en esa serie. Mira, de paso le hacemos propaganda también a la serie. Qué bonitos esos alcaudones que estás mandando, Felipe. Yo, mira, yo te enseñaría otro, que es este, que tenemos, puf, un montón de... ¡Ay! Un día, mira, un día de estos, esta semana, os voy a hablar sobre el alcaudón, sobre el que tenemos aquí por lo menos, el alcaudón dorsirrojo, Que hicimos un proyecto con esa preciosa ave. Un proyecto de seguimiento. Aquí podéis ver en mano uno de ellos. Este alcaudón dorsirrojo, este macho precioso, que dentro de poco nos llegará. Suelen llegar la primera, segunda semana de mayo, ya lo solemos tener entre nosotros. Hay una población que no es muy, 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 muy grande, pero buah, es una gozada de ave que os voy a hablar esta semana sobre él y sobre el proyecto que hicimos, y sobre todo para que veáis hasta dónde nos llegan los dorsirrojos. Este joven también, os voy a enseñar ahora, de alcaudón dorsirrojo, que tenéis en la imagen, que no tiene nada que ver con los adultos. Y alguna otra más que os enseñaré. A ver si encuentro aquí, chan chan, para gozar un poquito de esa ave que en los paseos que demos dentro de poco, habrá que fijarse mucho. Ahora os diré en qué lugares. Por ejemplo, en estas campiñas que tenemos a borde de marisma, como estas de Islas y de la zona de San Lorenzo, donde es típico que el alcaudón dorsirrojo críe en este tipo de setos, en estos zarzales, con algún arbolillo, con algún espino. Estos son los lugares idóneos para poder ver el alcaudón dorsirrojo. Una preciosidad de ave, mira qué bonito. Jo, alcaudón chico, eso es, para eso nos tendríamos que acercar hacia Cataluña, hacia Girona. También, que ahí tuvieron un proyecto súper chulo. Pero me gustaría enseñaros, a ver, Lanius, Collurio, que es el que tenemos nosotros aquí. Y tenemos unos vídeos, bueno, hicimos un seguimiento chulísimo del alcaudón y vais a ver aquí una hembra. Ay, os voy a enseñar en un vídeo una hembra parkatu, que había capturado entonces un insecto y lo estaba... A ver, a ver, mira, os voy a enseñar además en presentación, para que veáis qué chula es esta hembra de alcaudón dorsirrojo. Precioso, con un saltamontes que tric trac, ahí se lo ha desayunado. Son estas aves increíbles. Esa ha sido la hembra. Aquí hay posibilidad de verlo cerca, Felipe. Lo que pasa es que cada vez hay menos. Es increíble cómo ha bajado lo que es todo lo que es la población de alcaudones dorsirrojos. Tenemos un montón de imágenes grabadas de más o menos de las zonas donde cría, de un montón de territorios, que de este ave que se está volviendo un fantasma, un fantasma. Pero me gustaría enseñaros alguno chulo. A ver, una foto chula. No, un foto no. Mira, aquí os voy a enseñar con toda la... Sé que está con... Aquí ya vais a ver este precioso macho del alcaudón dorsirrojo, que está cantando además. Pero está demasiado alto. Precioso en todos esos postes, en todas las verjas, encima de las perchas que dan. Sí, en la zona de Ermua, Iñaki, también En las zonas de campiña, hacia Beleche, antes se solía ver. Y hacia Mallabia, chulísimo. Este alcaudón dorsirrojo. A nosotros muchas veces, a mí me cuesta, ¿no? Porque el alcaudón dorsirrojo en euskera es antzandobi arrunta, que significa alcaudón común. Pero claro, el alcaudón común no es el alcaudón dorsirrojo. Entonces, suelo tener bastante empanada mental entre el euskera y el castellano, porque para nosotros el alcaudón dorsirrojo es el común, es común, vamos. No es que sea el común, ¿eh? Es común aquí, y el dorsirrojo, el común aquí no es tan usual, en esta zona de Vizcaya, por lo menos. Entonces, pues es un poco lío, ¿no? Pero bueno, os comentaré sobre los alcaudones algún día de estos. Y hoy comentaros pues que yo también, pues como actualidad, pues que hoy a la mañana hemos podido ir desde Mirlo, bueno, Chochín, Curruca Capirotada, Carbonero, Pitorreal, Ánades, Fochas, Zampullines, Mirlos, Zorzales, Tórtolas. Bueno, es que bueno, no me acuerdo casi de todos los que han salido. Y pues después yo también me he dado una vueltita por el entorno y pues me he ido a ver qué actualidad podía encontrar de aves y me he cogido la cámara y mira, lo primero que os voy a enseñar ha sido este mirlo que le he podido grabar. Mira, yo vais a verlo, ¿eh? Aquí veis este mirlo, este macho, que se me ha dejado fotografiar, súper chulo. Pero es que también me ha dado la opción en un momento de grabarlo. Y os voy a enseñar cómo estaba cantando, que seguía después del coro ese matutino. Este mirlo seguía cantando os lo voy a poner ahora mismo en imágenes, porque quiero que oigáis esos cantos de este mirlo. Para eso voy a bajar un poquito el volumen de nuestro micrófono, del micrófono que está en la marisma, y voy a poner en directo este vídeo que acabo de grabar hoy a la mañana, de un mirlo en un acebo que está cerca de aquí, cerca de mi casa. Y ahora... Esto, ay, perdón, ese, el mirlo que hoy, pues bueno, me ha dejado grabar, me ha dejado grabar ese canto tan chulo, ¿no? Que... Mira, que has... Iñaki nos comenta que ha salido con el oído sobreexcitado. Pues en esa zona de Urko tenía que haber un montón de cosas. Un canto precioso. Y bueno, pues a la vez que con esos mirlos, pues también he podido ver algunas otras aves que, pues he dicho, va, voy a sacarles un par de fotos luego para enseñaros a todos pues estas golondrinas que estaban también en los cables. Un macho precioso con esa cola tan larga que estaba aquí en un cable que está cerca del Urdaibai Bird Center. Había bastantes golondrinas que habrán pasado la noche aquí. Luego se suelen juntar en los cables. Joder, Camachuelo, Cuco y Bisbita Arbóreo, Soriona, Iñaki. Espero que hayas llevado dinero. También, así a lo lejos, al vilano negro, que ha estado todo el rato encima nuestro. Luego intentaremos verlo aquí. Ah, este es el mirlo que os he enseñado antes. Precioso también. Una lavandera boyera, pero no era Iberia, creo que era la lavandera boyera nominal, que ha estado en un prado cercano. He visto también maravillas, ¿eh? Mirlo capiblanco, aquí solemos verlo en migración, pero en los montes altos, por ejemplo, mira, donde ha estado Iñaki, en Urco, ahí sí que se verá el mirlo capiblanco. En Noiz se suele ver bastante fácil. Un lujito. Papamoscas gris, que ya ha llegado hasta nosotros. Eulitxori grisa, euskeraz. Eta, a ver, que hoy no estoy diciendo los nombres ni en galego, ni en euskera, ni... Y no, eso hay que arreglarlo. Eulitxori grisa, papamoscas gris, papamosques gris también en catalán y papamoscas cincento en galego. Un bonito ejemplar que se ha dejado ver. Un verderón que estaba comiendo aquí entre el geranio de San Roberto. Pues Iñaki, si es que ves el mirlo capiblanco, es que te vas a dar cuenta, ¿eh? Te vas a dar cuenta porque tiene ahí todo el pecho. ¡Buah! Es una gozada. Es como un mirlo, pero con un pecho blanco. Y este verderón que estaba aquí también, que me ha salido entre comiendo las semillas del geranio. Una cigüeña que estaba ahí en un pino caído de la marisma. No sé si será alguna de, será seguramente alguna que está aquí criando será el macho de aquí, de la de al lado del centro. Uy, sí, Gonzal, mira, dices que el mirlo. Yo hubiera votado quizás por el ruiseñor. ¿Mm? Aquí una curruca zarcera de White Throat. White Throat, ¿cómo se llama? Voy a mirar, a ver. Que el otro día estuvimos aquí. La tallereta vulgar y la papucha común. Eso es. Por supuesto. Varias tarabillas comunes. Este es el macho, que ahora estaban, bueno, están chulísimos en todas las campas, en todos los lugares, ¿no? Y aquí, pues, me ha salido la hembra. Buena diferencia, ¿eh? Entre la hembra y el macho de tarabilla común. Papamoscas gris, Felipe, chulísimo también. Está la hembra. Y este, el macho, pero en otro sitio. Otro macho que hemos visto. Que bueno, que he visto. También un ratonero que estaba... Este me ha salido chula la foto, me ha gustado. Esta foto, que bueno. Estaba ahí en un nogal. Mira, está... Sí, tiene buena pinta la foto. Está bastante fina. De este ratonero en esa punta de nogal. Y luego una sorpresa, que ha sido una cría de un carbonero de recién salido del nido. La he tenido que poner luego un poco más lejos porque habría salido entonces, hay una caja nido al lado y yo creo que han salido y estaba yo un poco bastante perdido, lo he tenido que poner. Tai, tarabilla euskeraz bai, parkatu, pitxartxarra la tarabilla en euskera, stone chat en English. Y me acuerdo que hace poco comentamos en... Ah, el bitxac común en catalá y el chasco común en galego. Papamoscas cerrojillo. Hoy no he visto papamoscas cerrojillos. Y este, pero ya para saber que ya están saliendo ya muchos pollos del nido. Para esta zona es el primero que he visto, ¿eh? O sea que... Y esto más o menos lo que hemos podido ver, o lo que... Ay, perdón, esto no he visto, esto no he visto. No, no, no. Esto lo que he podido ver yo en mi vuelta que he dado. Pito real hoy el ibérico sí que hemos visto. Ah, mira, nos comentan a ver cómo se puede distinguir una lavandera boyera nominal de una ibérica. Pues mira, a ver, te voy a enseñar la ibérica que ayer creo que pudimos... No, ayer no, fue antes de ayer, creo, que tengo guardada la foto. Creo. Cachis la porra. Pues entonces no fue... Joder. Ah, sí, joder, la tengo aquí. Fue hace 3 días. ¿Cómo pasa el tiempo? Es increíble. Increíble. Creía que era ayer. Y no. A ver. Ahora os enseño. Os voy a enseñar una lavandera boyera ibérica, que fue la que el otro día en la estación de anillamiento se capturó una que está criando aquí. Fijaros en el mentón, en el blanco que tiene, el pecho amarillo. Este es un adulto, tiene la cabeza gris. Voy a ponerlo en otra posición, mira, ahí se ve bien. La cabeza gris, esta ceja blanca y el mentón blanco. Normalmente la nominal, la lavandera boyera centroeuropea, tiene el mentón amarillo, como os voy a enseñar ahora en otra foto de hace mucho tiempo que estuvimos hablando sobre las lavanderas. A ver... Chan, chan, chan. Uy, me voy a encontrar ahora. Ah, sí, perdón. Aquí, mira, aquí podéis ver la lavandera boyera, la nominal, con esa ceja blanca, con la cabeza gris, pero el mentón amarillo. Ahí lo veis. En cambio, la ibérica tiene el mentón blanco. Esa es una de las diferencias. Y luego está la lavandera boyera inglesa, que es, ¡buah!, es preciosa también, pero es que es prácticamente amarilla. No tiene en el cuerpo, en las alas sí, pero en el cuerpo nada de blanco los machos. Esta es la lavandera boyera inglesa, de Yellow Wagtail, la rebustanikara, euskeraz, lavandera boyera. Pero hoy la que he visto yo por lo menos ha sido una lavandera boyera nominal, la centroeuropea. La cuereta groga en catalá y la lavandeira amarela en galego. Nos pregunta Iñaki a ver si el alcaudón ataca a las tarabillas. Pues no sé si a las tarabillas, pero a pájaros pequeños sí, ¿eh? A pájaros pequeños alguna vez hemos visto también. Barkatu. Nos comentan también, a ver cuál se considera hibridación. Hibridación, no sé si me estáis hablando de los picos o entre las lavanderas. Sí, la oropéndola, sí, la oropéndola se escuchó, pero hoy no hemos oído, ¿eh? Hoy yo no, por lo menos, a eso no me ha llegado el oído, por lo menos. Aunque la semana pasada ya sí se estuvo oyendo. Mira, aquí ahora mismo el cormorán este joven secándose las alas después de haberse dado un baño. Qué foto más chula, Ana. De esa lavandera boyera iberia, ¿eh? Y vamos a hacer una pequeña vuelta para ver si qué amigos tenemos aquí, que hoy les tenemos abandonados. La marea ahora mismo está subiendo, pero ya muchas de las aves que teníamos aquí se nos han ido hacia el norte. Aquí todavía quedan algunas gaviotas reidoras. Cambiando ese plumaje. Veis que dentro de poco todos los patos y todas las aves están tirando las plumas viejas. Es por eso que está todo el islote lleno de plumas. Y nos comenta Alberto a ver si el cormorán no emigra. Y sí, emigra. Lo que pasa es que este es joven. Este año no va a reproducirse. Entonces vamos a acercarnos otra vez para hablar de él. Hay un par de ellos que estoy viendo estos días. Los dos jóvenes, por supuesto, porque aquellos que estaban negros, negros, con esas cabezas blancas y con ese plumaje nupcial, ya para ahora están hacia el norte, hacia sus zonas de cría. Y han quedado, estos dos jovenzuelos que este año, tampoco les pica. Entonces, tampoco se van a dirigir hacia sus zonas de cría, ¿no? Quizás se queden aquí entre nosotros, en la costa cantábrica, hasta que se hagan adultos, sexualmente, entre comillas, y migren. A ver si el cormorán es mudo. No, el cormorán además tiene un sonido que, bueno, sonido. Sí, es un sonido que para algunos puede ser chulo, para otros igual no, pero os lo voy a poner, porque es bastante curioso. A ver si lo encuentro. Ahí va. ¿No? De que está cambiando. Habéis oído este sonido, ¿no? Que parece una bisagra. Bueno, parece muchas cosas, ¿no? Pero una bisagra, una cama que se mueve mucho. Habéis visto que el cormorán no es mudo. Aunque es peculiar, Muy, muy raro, sí. Hay aves, algún día iremos escuchándolas poco a poco, pero que muchas veces no parecen ni aves. Ya os digo que eso parecía una bisagra, o bueno, una cama también, ¿no? Hombre, pues para poner de tono al despertador quizás prefiero al ruiseñor. No, no, no. Hay unos sonidos de aves que son increíbles. Bueno, el otro día pudisteis escuchar al chotacabras, que también va a llegar algún día de estos, que todavía yo no lo he oído por lo menos, aunque ya me han dicho que aquí en el pueblo se ha oído. También está el sonido de esas buscarlas que estuvimos tratándolas el otro día, ese sonido como un grillo, que muchas veces no parece ni que es un ave, ¿no? Y de muchas aves que nos sorprendemos, ¿no? Con los sonidos que tienen. Por ejemplo, las espátulas. Las espátulas también tienen un graznido bastante extraño. Que claro, aquí de vez en cuando las oímos, cuando se llaman unas a las otras. Pero también, mira, os voy a poner, ya que estamos hoy el día de sonidos y del coro, pues os voy a enseñar, a ver, la espátula. Sí, además en la SEO Este año, ay, no me acuerdo cuál fue el ave, la codorniz. Puede ser. No, o estoy equivocado. O quizás la codorniz fue el año pasado. O el año pasado el sisón. Ah, no, el año pasado el chorlitejo patinegro, creo. Este año me suena que era la codorniz, pero tampoco puedo decir seguro. No sé, pero seguro que alguno de vosotros sabéis, ¿eh? Y mira, este es el sonido de la espátula. Son sonidos extraños, ¿no? Sonidos de sus, perdón, de sus colonias de cría. Sí, mira, la codorniz, lo habéis confirmado. Sí, sí. El año pasado creo que fue el chorlitejo patinegro y el anterior el sisón, si no me equivoco, ¿eh? Aves que se eligen, pero no porque, bueno, son todas bonitas, ¿no? Pero porque algún problema tienen, por supuesto. Uy, mira, que se nos ha acercado la garceta común con sus plumas al viento. Preciosa. Hala, y el regalito que nos deja. Es así el saludo. Aquí le veis. Chulísima. Con esas plumas que ya veis. Esas plumas de la época nupcial. Elegante. Esas plumas que costó la vida a muchas de ellas, ¿no? En el siglo pasado, sobre todo para sombreros. El chotacabras colirrojo, jo, qué gozada. Mirad qué plumas tiene, ¿eh? Es que es una pasada. Ahora que las ha abierto como un pavo real. El sisón está muy, muy mal. Tenemos amigos que están trabajando en proyectos con el sisón. Un abrazo muy grande desde aquí, si nos está escuchando, a David González, un buen amigo nuestro, con un proyecto con el sisón chulísimo. Declive del 70%. Se dice rápido, ¿eh? Mira, aquí están las garcillas y esta, mira, esta, ahí va. ¿Y qué le pasa a esta que está coja? No me fastidies. Y es además una conocida, creo. Sí, está coja. Ah, es JC, es Juancar. Me ha parecido que estaba coja también. Aquí, ¿qué les pasa a los pájaros? Uy, no sé, igual no, ¿eh? Igual ha sido percepción mía, pero me ha parecido que estaba coja. Vamos a... Sí, tiene algo raro tiene en esa pata. No sé si seguirá la caza de la codorniz. Se había comentado como para una moratoria, pero pues no lo sé. Seguirá. ¡Ay! Que se me había olvidado. Antes de pasar a euskera, os iba a comentar lo que os he dicho, que hoy a la mañana, como hemos tenido bastante liada con el internet, pues ese poema de Emily Dickinson que trataba sobre la capacidad humana de la esperanza y de cómo esa esperanza era ese pájaro, ¿no?, que vive dentro de nosotros y en nuestras almas, ¿no? Y que es un pájaro que canta sin cesar, ¿no? Y pues en homenaje al día de hoy, ¿no?, al coro de matutines de aves, pues queríamos ofreceros ese poema que está recitado por Rowan, nuestra compañera de aquí del Urdaibai Bird Center, y para que también pasemos con unos ratillos chulos, ¿no? Y aquí va ese poema. Hope is a Thing with Feathers by Emily Dickinson. Hope is the thing with feathers that perches in the soul and sings the tune without the words and never stops at all. And sweetest in the gale is heard, and sore must be the storm that could abash this little bird that kept so many warm. I've heard it in the chillest land and on the strangest sea, yet never in extremity it asked a crumb of me. Este ha sido el poema, súper chulo. Y no, los compañeros de euskera, Josema, no me van a reñir porque luego me voy a explayar también con ellos un montón. Y pues yo voy a pasar ahora a la retransmisión en euskera. Si queréis podéis continuar con nosotros, iremos hablando de cosas y esta vez intentaré decir los nombres de las aves que vayamos enseñando en fotos o en el directo en euskera, castellano, inglés, catalán y galego. Hasta ahora a todos. Eta egun on berriz ere. Badakit apurtxo berandutxo amaitu dudala gaztelerazko emanaldi hau, baina hementxe berehala hasiko gara euskarazko ibilaldi honekin. Lehenengo eta behin eskerrik asko jarraitzen gaituzuen guzti guzti hori, pilo bat zarete, eta gainera badakit zuek ere sartzen zaretela goizean goizetik, hamaiketatik, gaztelerazkoa ere ikusten duzuela, eta baina beti barkatu. Baina beti gauza desberdinak ikusten duguz. Ez dira emanaldiak berdinak izaten. Beraz, saiatuko gara oraingo honetan ere horrela izaten. Bai, erakutsiko dizuedaz orain arte ikusi duguzan gauzak, gazteleraz ikusi ditugunak ere euskeraz. Baina beste gauza berri batzuk ikusi duguna fijo. Eta hemen, gaur goizian, gainera egun berezia izan dugu, zuetariko batzuk egon zarete gurekin, eta gaur goizaldean, goizeko 6:30etan, bat egin dugu, jende pila batek, batzuk ohetik ere, badakigu, gaur goizean entzuten izan den koru edo abesbatza eta kontzertu polit horrekin. Gaur goizean, hainbat eta hainbat izan dira entzun ahal izan ditugun hegaztia goizeko, izatez, goizeko 6:15etan gutxi gora behera hasi da kontzertua. Hortxe lehenengo kantariak izan dira. Txantxangorria eta... Ui. Bai. Txantxangorria eta zozoa birigarroa ere ibili da, kantari, baina eske izan dira hegazti pilo bat entzuteko aukera eduki duguna. Non eta hementxe ikusten duzuen basotxo honetan eta hemen dagoen leskarian, ze hemen dagoen txabola honetan, hortxe dauzkagu kameraren aparatuak, mikrofonoa jarrita. Beraz, hortik entzuten izan dugu kontzertu zoragarri bat gaur goizean. Ez da haizerik egon, ez da euririk izan. Igandea izaki eta jaieguna izan da ere, ez da kotxerik entzuten izan, edo oso gutxi entzun dira goizaldeko ordu horretan. Eta entzuten izan dirana da batez ere hegaztiak, pila bat, esan dizuete, txantxangorria, txepetxa, txinbo kaskabeltza, zozoa, birigarroa, errekatxindorra, txilinporta, kopeta zuria, oilarrak ere, oraindik ere entzuten da. Bueno, zer gehiago? Errekatxindorra. Ah, bai, txepetxak entzuten izan dira ere esan dut. Txontak, usapalak, okilak, beleak entzun ditugu ere, kaioak. Bueno, eta seguruenik hortxe utziko ditut besteren batzuk, orain, ez zaizkidanak, oroitzen, ez ditudanak gogoratzen. Baina izan da kontzertu zoragarri bat. Nahi baldin baduzue eta ez baldin baduzue, aukerarik izan gurekin bat egiteko, ontxe momentuan badakit, gure lankideak, Vicentek, ja dagoeneko igo duela gure YouTubeko kanalera, eta hortxe ikusteko eta entzuteko aukera, ze entzukizun horrekin irudiak ere ikusi ditugu. Irudiak ikusi ditugu, Padura nola esnatzen den ikusteko, eta baita ere nola agertzen den eguna hemen Urdaibaiko txoko honetan. Oso esperientzia polita izan da, guretzako lehenengo aldiz egin duguna, <clears throat> horrelako kontzertu baten erretransmisioa edo esango genuke, komentarista moduan egon naiz, eta nik uste dut bai, Jone, nik uste dut eguraldiaren arabera ere kontzertua desberdina izaten dela, ze batzutan euria danean ere, badaude hegazti batzuk berdin-berdin kantatzen dutena, baina beste batzuk isildu egin daitezke, edota agian esnatu. Hori ere izan daiteke, eta egunetik egunera kontzertua desberdina dira. Bai, goizekoa, gero kontzertua egun osoan zehar dago, baina eta gero iluntzean ere. <laughs> Galdetzen digute, a ber, bihar berriz egingo dugun da, uf, biharko lan asko <laughs> dauzkagu goizian, baina bueno, egia esan, kontzertua entzuteko bakar bakarrik egin behar duzuena da, nik jarriko dut mikrofonoa oso sentsibilitate handiarekin jarriko dugu, eta bakar bakarrik konektatu beharra izango duzue zuzeneko kamerara, eta hortxe zuzenean disfrutatuko duzue kontzertu horretaz. Bai, bai. Bai, beitu, hemen Pilarek esaten digu nola berak atzerantz bota duen, hor dagoen, barra gorritxo hori, eta gaur goizera arte joan da, eta horrekin ahal duzu ikusi egunean zehar, baina bestela esan dizuedana, YouTubeko kanalean sartu, Urdaibai Bertzenterreko YouTubeko kanalean, eta hantxe dituzue emanaldi guzti guzti guztiak gordeta, nahi duzuenean, entzuteko. Hortxe. Beraz gaur, egun berezia, hegaztien abesbatzaren eguna, goizeko abesbatzaren eguna, eta baita ere, bueno, musu handi bat, eta besarkada handi bat ama zareten guzti, guzti, guztioi. Eta Felipe deitzen zareten guzti hori ere. Ze gaur San Felipe ei da, hori enteratu gara. Eta guk hemen badaukagu ezagun bat, argazkiak eta bidaltzen dituena Felipe, beraz berari besarkada handi bat ere, gaur bere santuaren egunean. Bueno, gaur ikusten duzuen nolako eguraldi polita urten jakun, udaberrikoa baino nik esango nuke udagiroko eguraldia, pasiboan ibiltzeko itzela, beraz aprobetxatu. Hemen beleak ikusi dugu ontxe. Eta ostela hurbildu gaitezen zerura, ikusteko nola oskarbi dago, baina badago hor horrelako laino geruza fin, fin, fin bat, goi lainoak, goiko lainoak dira. Ui, ze arraroa beitu. Ematen du hegazkin bat pasatu dala. Bai, hau hegazkin baten, bai, hegazkin baten estela dala esango nuke. Eta egia esan, egunotan oso hegazkin gutxi ikusten, ibili izan gara, baina uste dut bai, esango nuke bai hau eta bai Berzentarren atzean dagoena, ez dakit ba, baina ez, agian ez, baina bai ematen du hegazkin baten estela. Ze arraroa. Gaur egun gara begiratzen, badaude aplikazio batzuk hegazkinak eta nola mugitzen diren ikusteko, eta pentsa, penintsula gainean 10 hegazkin baino ez hegantz. Momentu honetan da gehienak seguruenik izango ziran merkantziarakoak edo zelan dira. Bai, merkantziak ekartzen dituztenak, ez bidaiarienak. Hemen Mirubaltzaren atzetik, San Migueleko magalean zehar, hortxe, basotxoetatik, gainean hegaz, gure artean Miru Baltza. Black Kite, Mila Negre, Milano Negro, Miñato Negro, polite benetan. Ikusten duzue, zerua laino fin horrek, beste batzuk potolotxoagoak ere ja agertzen hasi dira, baina oso zeru polita gaurkoan be bai. Eta orain ja dudan nago, ze ez dut uste diranik hegazkinen, estelak, ze danean ikuste ditut. Laino geruzak izango dira. Hemen ikusten da kostaldetik, barkatu, zerbait badatorrela. Beitu Pilarek galdetzen digu ea noiztik ospatzen den goizeko koru honen eguna, eta esango dutzu ze atzo ikusi nintzen begiratzen, eta ospatzen da 1980tik. Duela 40 urtetik, bai? Eta hasi ziren ospatzen Ingalaterran Chris Baines izeneko gizon bat, eta gaurko egunean, beran urteak ziran, ero dira, ez dakit, beraz zorionak Chris. Eta zer otu zitzaion? Bere lagun guztiak gonbidatzea kontzertu batera. Kontzertu oso berezi batera. Gonbidatu zituen goizaldeko lauretan, goizaldeko lauretan, Goizero, goizero, udaberrian entzuten zen kontzertu horretara. Hegaztian goizeko edo egunsentiko kontzertura. Eta lagun batzuk behintzat bat egin zuten berarekin. Eta joan ziren, inguruko Birminghamen, izan zan, Birmingham inguruko lekutxo batera, hegazti horien sinfonia entzutera. Eta bere urte betetzean egin zuen gonbidapen honek gero hurrengo urtean ere jarraitu zuen. Eta horrela gutxika gutxika, egunetik egunera, o urtetik urtera jarraitu zuen, eta azkenean, Ingalaterran badaude horrelako erakunde batzuk hegaztien, ez hegaztiena, baina naturaren babesean eta kontserbazioan eta lan egiten dutenak, eta adibidez Wildlife Trustek beregan hartu zuen egun horren ospakizuna, eta hainbat gauza egin zituen, hegaztien buruz, eta hegaztien mundu hau partekatzeko, eta beraietariko bat da egunsentiko Abesbatzaren eguna, gaur ospatzen den hori, eta gaur goizian, danon artean, ahal izan dugunon artean, pues, hemen, zuzeneko kameratik eta zuzeneko mikrofonotik entzuteko aukera izan duguna. Idea polita, eta orain, ba, lehen Birminghamen hasi zan, idea hau, orain Karibetik hasi eta Antartidara arte. Eta Artikora arte ere ospatzen da. Beitu, aspaldi, ez dugu egin ibilbidetxo bat Paduratik ea galdetu dut arrano arrantzalegaitik gaur eta esan didate ez daula, ez dabela ikusi. Beraz, ez dakit, ba, agian, gure erroi arrano eme bat bilatzera joango zan, beste ezeguneren batera edo. Ikusiko dugu. Hemendik, Landazabaletik eta Paduran ia ikusteko aukera daukagun. Hor trena, Gernikatik, oin Bermeotik, bustu, o, Gernikarantza doana, ontxe ikusi dugu pasatzen. Gustatzen zaizkio horrelako lehor dauden enborrak eta, baina ez dago. Hor fondoan nondik entzuten da? Beitu hortxe txilinportak, etengabe gurekin dagon erreka txindorra, ruiseñor bastardo, rossignol bor. Hemen, ihitza guztietatik, busturin itxosoak. Ikusten dituzue zelako lautadak. Eguerdi on bai, mai, Donostiar arte, bai, goizean ikusi zaitut hortxe egon zarela. Puntual, puntual. Hemen dago haritz honen atzean ezkutatuta beste habia bat, hor be ez dago. Batzutan, bueno, batzutan esaten dugu, ba, hegaztiekin lanean gabiltzanok eta ba, zentsoak eta egiten ditugunean, ez egotea ere datua da. Eta datu ona. Batez ere, ba, neguan beste inguru batzutara doazen hegaztien kasuan, udaberrian iparrarantza doazen hegaztien kasuan. Hemen ikusten dugu marea, orain momentuan behan. Datorren astean uste dut izango ditugula marea nahiko biziak. Ilargi betea tokatzen dala uste dut. Eta ilargi bete horrekin mareak bizi izango ditugu. Baina ikusten dugu hemen, behintzat arrastorik ez dagoela arrano arrantzalerena. Gogoratzen baduzue, emanaldiak hasi genituenean, hantxe, ia egunero ikusten genuen. Ui, zer izan dao? Ah, ez. Hemen ikusten dugu ubarroi bat, pertsun baten ondoan, a ber, goazen, ubarroi gaztetxo hau urrun dago, Baina kuskuxeatzera apurtxo bat. Hortxe dago lumaka tontzen. A ber, Jone. Eta hemen lertxuna euskara. Bernat Pescaire. Bai, eta hortxe ikusten da ze ondo. Mokoan, belar piloa daukan. Zozoa dala esango neuke, zozo eme bat edo. Izatekotan zozoa emea, Bai, eske dabiltza topera, batzuk ja txitak ere atara dituzte, Joder, zelako ondo, Jone daukazu leihotik pista oso polita behintzat, zuhaitzekin eta Bai. Beste oparitxo bat hemen dago. Ene, honek ez dira izango ba Kristina Enean dauden paumak. Badakit hor Donostin. A ber, entzuten dan? Ez que nik hemendik ezin dut ipini. Baina bai, entzungo da. Bakoitza beran etxetik. Bai, Jone, zu bota duzuna nik esango neuke ez oso eme bat dala, baina... Eta hortxe zure ondoan egingo du habia, eh? Holan, horrela ikusi baldin baduzu, fijo. Habia hortxe bueltan egiten ari dala, eh? Hortxe hemen beste zeozbait ikusten da. Ah, bai, beste lertxuna euskara bat, Bernat Pescaire, Garza Zinzenta. Hortxe. Mokosa idolatxoa lehen hutsik egon da. Ah, ez, ba, oin ez. Ahí ba, Jesus, orain hiru ubarroi ditugu gure artean, hori bai, eh? Baina hirurak gazte-gaztiak, hauek ez doaz iparrerantza, eh? Hauek geldituko dira datorren urtera arte. Zeuen honek hemendik Kantauri isurialdetik, o Kantauriko kostaldetik. Hauen lehenengo urteko ubarroiak dira, eta orain inork ez daukate bikote aurkitzeko beharrik. Inork esango nuke gaztetxoa diala pubertaroan, ez, pubertaroan ere ez. Bai, gitxi gora behera egongo diala, baina datorren urterako guapo, guapo, elegante jantziko dira, bel-beltzak eta burua zuritzuko zaie, eta hantxe joango dira iparreko lekuetara habia itera bai. Kurioso. Eta lehen hutsik egondan uhar hoi mokozabalen irlatxoan, orain, hementxe mokozabalak eta lertxuntxo bi murgilari batekin batera. Hiru mokozabal eta kopeta zurie. Eta lehen lertxuntxo batekin fijatzen egon gara eta, ez dakit hankako joka ez dabilen hori ere. Hemen hankako joen Bai, lehengo egunean Maik erakutsi dizkigun pauma horiek, pavo real gazteleraz, pauma, deitzen zaie euskeraz. Telebistan ere agertu ziran. Nola kaletik paseatzen egiatik uste dut, zebiltzala. Eta hemen ja, jo, ja gutxi gelditzen dira, hala, kulis katxikia. Oi, kuliska zuria, parkatu. Txos, eta justu erakutsi dizuedanean, martxa. Eurekin batera, antxeta mokorriak, gaibota xorona, eta gabina vulgar, gazte, o, katalanez da gaviota reidora. Black-headed gull. Ingelesez. A ber, bai. Bai, beitu, hori izango duzu zer dan, hori da ahate bat, baina etxeko ahate bat, domestikoa. Eta batzutan horrelako ahateak nahastu egiten dira horrekin, zelan da basatiekin, basaateekin, a ber, guk batzutan ikusten ditugu hemen, eh? Basaateekin nahastu egiten dira eta hortxe ateratzen dira, bueno, guk ahate bastardoak deitzen ditugunak, danetariko kolorinetakoak, zuriak batzuk, bestea zuria, ba, aurre partea zuria daukatena, burua berdea, kasu honetan moduan, normalean nahastea dira. Etxeko ahateak eta basaateen artean. Gure hirietan eta ikusten dira, eh? Hemen Gernikan ere, Errenteriko zubian, hortxe erruz egoten dira ahatiak eta jendeak, ba, janaria ere botatzen die, ogia eta hantxe biltzen dira. Gero handik ateratzen di, bueno, basaateak ere noski joaten dira, eta gero ba, nahastia egoten da, hibridatu egiten dira. Eta leku batzutan nahiko, bueno, leku batzutan, leku askotan kontuz eukitzeko gauza, ze espeziaren izaera ere galtzeko arriskuan egon daiteke, kasu horietan, hibridazioen arazo eta kasuetan. Hemen ez dana hibridatuko da, hauxe ikusten dugun hau. Txistu, gure ate txistularia. Hementxe daroa gurekin. Puf, beste lagun guztiak utzi dute. <laughs> Gainontzekoa, a saber. <laughs> Baina, bueno, hau behintzat txistu, ate txistularia hemen ikusten duzue pospozik. Beitu ontxe arbora etorri zaio antxetamo kogorria. Eta gustora ikusten da behintzat, gustura basatiekin. Baina oso espezie desberdina dira, eta beraien artean ez dut uste ematen danik hibridaziorik, eh? Pareko espeziak izan behar dira. Hemen beste mokozabal bat. Txistu mutil zahar bai. Fu, gure arrano arrantzaleren moduan, Royen moduan. Bueno, ez dakit orain zelan ibiliko dan. <coughs> Barkatu. Ze gaur, nire informante batzuk komentatu didate, langile, gugaz lanean dauden batzuk, ez dutela ikusi Roy. Beraz ez dakit ba, beste itsasadarren batera joan dan eme bila edo. Mokozabalak lasai. Hurbilduko gara ere, a ber, a ber, a ber. Bai, hemen daude. Bueno, pare bat ikusteko aukera behintzat izango dugu. Kuliska zuriak 3, pentsa, joan den astean eta nola 32 eta ikusteko aukera geneukan, 35 eta orain ari guztiak Eskandinaviarantza eta hementxe gelditu dira 3. Kuliska zuri, biluriko claro. Eta noski, parranda ere egiten dute. Pentsa, Roy iaz egun batzutan ikusi zan, egun berdinean, Villaviciosan ikusi zan. Gero beste egun batetan, hementxe, bueno, Urdaibain bai, noski, ia egunero. Eta egun berdinean ikusi zan, Urdaibain eta Landetako beste leku batetan. Beraz bai, parrandan ere joaten dira. Eta batez ere, neska kontuetan eta dabiltzanean emearen bila eta, mugitzen dira, mugitzen dira. Hemen Sankaluzia polite. Bai, hauek gustora dagoz. Nik baietz esango nuke. A ber, gaur buztanikara horirik ikusten ditugun, lehen goizean ikusi ditugu, gero erakutsiko dizuet goizean zehar gaur egin dugun saioaren ostean, bueltatxo bat ere eman dut. Guk zelan hemen, 5.000 baino gutxiagoko herria gara, ez daukagu ordutegi finkorik irtetzeko pasiadan. Hauek ere gustora ematen dute, beitu. Zelako lasai. Hauek bero izango dute, baina ez dakit, ba. Aukera daukate nahi badute basoan azpira joateko edo txabola barrura sartzeko, baina ez dute nahi. Bihar egin behar diogu bisitatxo bat. Gure ardieri, eta hemen ontxe txilinporta ikusteko aukera egon da, baina ontxe urperatu da. Ah, ez, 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 kopeta zuria izan da, pentsa dut txilinporta izan dela. Eta egingo dugu gauzatxo bat, hurbilduko gara. Ereño zaharrerantza, ea harraparirik ikusten dugun. Eta hor atzean fondoan bai ikusten da hegaztiren bat, baina ez, hegaldatu egiten dago, beraz belean antza handia dauko. Jarraituko dugu. Tontorrera iritsi gara. Tontorre honetan jente askorik eta ez du pentsatzen ibiliko danik, ze Ereinokoa izan da bakarrik Ereinokoak igo ahal dute. Bueno, egia esan guk ere Aranzaditik hemen baimena daukagu gure jarraipenak egiteko orduan eta a ber. Beraz hor, gauzatxo bat ikustea nahi dut lertxuntxoekin. A ber, aurkitzen dudan. Ez dakit hemen dauden. Ez, hemen ez. Beste lekuan daude. A ber. Egunon, Legazpi. Legazpitik ere esaten digute, zorbeltzak herenegunetik hasi direla ikusten. Hemen astetxo bat edo gehitxoago daramate, baina gutxi batzuk, Lehenengo astean ikusi genituen, baina gero ja, hemen lertxuntxoekin gauzatxo bat nahi dugu ikusi. Beitu hemen lertxuntxoa, lertxuntxo txikia. Eta Vicentek ere zerbait nahi dugu erakutsi. Beitu. Lehen zelan ikusi dan, Beitu zelako lumak dituzten, Bai, ikutu eta hortxe ikusten dira. Luma polita. Hori da, bai, hemen ikusten dira, ugal garaiko hanka gorrizkak ikuste zaizkio, oso, oso, oso polita. Irudietan, argazkietan. Eta Vicente bialdu digu nola hankak gorritu egite zaizkien ugal garaian. Ditu, ze polita. Eta lumak ikusten dituzu ere, ze nolako eleganteak dituzten. Lertxuntxo txikiak. Muy chulo, Vicente. Vicente da gure lankide bat, etxean dagoena lanean, etxetik egiten du. Bueno, bihar arte, ze ja bihar hasiko gara hemen, Urdaibai Berzenterren biltzen. Bestelako lan batzuk ere pila bat dauzkagu, eta martxa hartzen joateko, irekitzeko unea iristen den arte behintzat. Ze oso egoera berezia bizitzen ari gara, zentroa itxita, eta bueno, ahal dan neurrian aurrera ateratzen, ezta? Ahaleginak egingo ditugu, behintzat, martxan jarraitzeko. Eta harraparirik, arrastorik bez. Hurbilduko gara. Lehengo egunean, ona, Muruetaganera hurbildu ginen, Antolinako atxera, Muruetaganetik gertu dago, eta haitz honetan, hortxe ikusi genuen zainzuria, a ber, gaur ere, ikusteko aukera daukagu. Batzutan urrunetik begiratuta puntotxo bat ikusita, hortxe entzun duzue Tximo Kaskabeltza kantari, eta hemen itxik ikusi genuen, zainzuria zegoela. Baina batzutan arteen gainean ikusteko aukera izaten da. Eta ze pena. A ber, a ber, a ber, a ber. Ez. Gaur behintzat. Bai, gozada bat da. Horrela lan egitea zuekin eta gozada bat. Bai, zuzeneko hauek eta holan ematia, eta zuek hor parte hartzen. Guretzako pozgarria benetan, eh? Hau da normalean egiten dugun lana, hemendik, Urdaibai Berzenterretik bertatik. Baina, egun hauetan tokatu zaigu, tokatu zaiguna. Etxean egon beharra, baina, bueno, badaude horrelako bide batzuk, zuen arte iristeko, eta benetan nik uste dut lortu dugula, eta benetan gaude guztiz eskertuta zuei guztioi. Ze ez dakizu zenbat bisita holako prentsa ohar bat danari eskerrak emanez, noski. Eta nik uste dut 100.000 baino gehiago izan ditugu konfinamentuak iraun duen egunotan. Pentsa guk normalean urtean ui, 40.000 bat bisitari izaten ditugula. Ba, hilabete erdian hortxe 100.000tik gora. Ontxe momentuan jende pilo bat zagozie be bai. Beitxu, ontxe. Beitxu, beitxu, nahi dute. Ontxe daude ardiak. Atzo abaltzisketatik edo esan ziguten ere, abaro. Hortik uste duzue nola burua sartze dituzten batak bestearen gerizpetan. Abaro. Oso hitz polita. Eta atzo ikasi nuen da gustatu zitzaidan pilo bat. Uste dut abaltzisketatik komentatu zigutela. Pozten zuek ere, gustuko izatea behintzat, egiten dugun emanalditxo hau. Gainera egunero dago zerbait berria ikusteko, zerbait ikasteko noski. Beitu atzo, hitz hori, abaro, ardiak abaro daude. Puntazo bat. Eta komentatu dizuedana, gaur goizean nik ere bueltatxo bat eman dut eta hainbat gauza ikusteko izan ditut. Ahí ba, oin ikusten diren lainoak, a ber, ez. Zirroak direla esango nuke, baina, badaezpada ez ditut esango oso altu, baina Cirrus fibratusen antza daukie. Baina noa esatera gauza askorik, ze, horretan ni behintzat ni enaz aditua, eta igual hanka sartzen dut, eta ez dut nahi. Eta erakutsi nahi dizuet, gaur goizean, komentatu dugu nola hortxe ibili garan, hegaztien doinuekin eta koruarekin saltzan, eta bat izan da, nik uste dut, gailendu dana, danen artean, eta izan da, ontxe erakutsiko dizun hegazti hau. Gainera hegazti honi atare diot argazkia, ontxe goizean, bueltatxo bat emoten ari nintzala, zozoa. Zozoa izan da nere iritziz, gaur goizean hemen solistarik, bueno, onenetarikoa. Behintzat isildu ez da egin, goiz osoan, zozoa birigarroa ere eduki dugu, esan dut zuek, eta beste hainbat eta hainbat eta hainbat hegazti. Baina zozoak hortxe. Eta esango dutzue gehiago, bueltatxo bat eman dut, nik hemendik bukatu dugunean, goizeko 7:30etan, joan naiz osteratxoa ematen, kamera eraman dut, eta argazki batzuk atara ditut, eta ez bakarrik argazkiak, baita ere, atara ditut bideotxo bat atara dut, zozo bati, hemen ikusten duzuen zozo honi, bideoa atera diot, abeslari, hau izango zan 9:30 inguruan edo, bai, 9:30 10 inguruan. Auzoko batek ere musika zeukan eta beraz nahastean entzuten da, baina hemen hortxe gorosti batetan egon da, isildu egin barik kantari, entzun, poziko duzue. Hortxe, gaur goizeko zozo bat, pilo bat egon dira, Pilo bat egon dira, kantari, baina gaur goizean ikusteko aukera izan dugun bere haitariko bat. Zozo baltza, merlo, komun, eta mirlo negro uste dala be bai. Katalanez, oi galegoz, blackbird ingelesez, polite benetan, baina berakin batera ere beste hegazti batzuk be bai topatu dudaz goizean. Hemen hortxe telefonoko kabletan hainbat eta hainbat enarai ikusteko aukera izan dut. Beraitariko batzuk gainera oso oso polit bat, hortxe ikusten duzu zelako elegantia den, Enarak jente askok sarritan pentsatzen du beltzak eta zuria diala, ba, ke ba. Hortxe dira urdin metalizatu kolorekoak, papar gorrizka. Hortxe sabelalde zuria, zuria laranja tonoekin, eta adibidez, bai, seguramente musika bat entzuten zan hor, gainera euskal dantza zidan iparraldeko dantzak entzuten nituen, bai. Eta musikari erantzuten. Bai, jauziak ziran entzuten zidanak. Ba, agian hortxe egongo zan, auzokoa dantzan, etxean, da musika ukitu ipinita, eta hemen enara, gainera enara hau nik esango nuke lurrean ibili dala, ze ontxe konturatu naiz, mokoan lokatz estilokoa, lokatz estiloan dauka, beraz, seguruenik arrau inguruko baserri batetan edo habia egiten egongo zana. Beitu, Aintzanek ere kontatzen digu zelan Bilbo erdi erdian, <clears throat> Barkatu. Zozoak terrazan habia egin diola, ohikoa izaten da, zozoak gure hirietan sarri ikusten ditugu, edozein parke, lorategi, eta edozein lekutan egiten dute habia ere. Noski baietz. Enarak ez, enarak ja baserriak behar dituzte. Gero, gure artean egunero dagoen miru beltzaren silueta hau ere atera dut. Ah, noski, lehengo zozoa. Buztanikara horia ere, kasu honetan nik hau uste dut Europako buztanikara horia dela. Ez lehengo egunean erakutsi nizuen iberiarra. Eulitxori grisa, benetan txori elegante eta polita ontxe Afrikatik etorri berri. Papamoskas gris. Papamoskas zincento. Galegos. Baita ere hor San Roberto belarra edo geranio polita hau, politonen haziak jaten, hementxe aurkitu dut txorrua, txorru har elegante bat. Hortxe ikusten da nola jaten dituen San Roberto lore honen, geranio honen, geranio basatia, Baina hau izatez geranio bat da, Ez guk tiestoan izaten ditu, bueno, bai, batzutan niri etxean tiestoatan be urtetzen dit, komila artean belar txar moduan, baina ez, belar oso ona da, Eta sendabelarrak ere, sendabelar moduan oso erabilia, eh? Batez ere zaurientzako eta ukenduak egiteko primerakoa. Ontxe gainera, garai honetan guk hemen herrian egiten dugu ukendu bat, Antolinapeko ukendua deitzen dugu. Eta ukendu horrek darama, buah, hainbeste belar, eta ez dakizue ze ona dan zaurientzako, ekzemak sendatzeko, bueno, denetako, erredurentzako, eta eramaten du, badar, ukendu horrek daroa San Roberto belarra, Pasmo belarra, Zain belarra, erromeroa, Intxaurrondoan, begiak edo broteak eramaten ditu ere, freskoak. Zer gehiago? Eskaia ere, eskaia loretan baldin badago eta oraintxe dago eskaiaren loreak ere antibiotiko moduan oso ondo funtzionatzen dute. Zer gehiago? Ah, bai, zaukuaren lorea, hori ere, intxusarena. Eta bueno, hortxe jartzen ditugu oliotan, noski olio on batetan egosten. Eta gero 3 ordutan, Filtratu, ondo ondo filtratu, argizariarekin nahastu, eta hortxe Antolinapeko ukendua. Benetan mirariak egiten dituen ukendua, Bai, geranio bat da. Hau, San Roberto geranioa. San Roberto belarra. Beste zaingorria ere deitzen zaio, ze ez dakit ikusten dan hemen, baina, a ber, ez, argazki honetan ez, ba, horrelako zain gorritxo batzu ditu. Bueno, baina gu gelditu gara, gero joan egiten zait, ez da, baina hementxe txorrua, San Roberto belarra edo zaingorriaren belarrak jaten. Zikoina ere hortxe egon da jausitako pinu batetan, haizea egon da orduantxe. Hau seguruenik hemen inguruan abi egiten dagona izango da. Beste gazti polit bat. Irune galdetzen dugu, ia nun lortu leikezun ukendua, dinozu? San Antolinapeko ukendua? Egin egin al da? Aurten pena ez, hemen herrian aktibitate moduan hartzen dugu, normalian maiatza inguru honetan biltzen gara herriko talde bat, egiten da deialdia herrira, orain ezin dugu egin, baina deialdia egiten da herrira eta biltzen gara puntu batetan, herriko plazan, eta joaten gara ingurura, mendira, landare horien bila, sendabelarren bila, biltzen ditugu, ondoren sailkatu egiten ditugu, bueno, ez, azalpenekin eta joaten gara, azalpenekin, zertarako balio duen gauza bakoitzak, eta bueno, eta bien bitartean inguruko gauza guztiak ikusten, eta ondoren biltzen gara hemen, bai nagusien elkartean edo nonbait, ateratzen ditugu hor paellera batzuk, eta bertan lapikoak ipini, garbitu ondo sendabelarrak, eta bakoitzetik dagokiona lapiko horretan olioarekin jarri, eta plop, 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 han txandakatuz, txandakatuz, pintxotxo bat jan, bien bitartean, hamaiketakotxoa egin, horri ere noski, zerbezatxo bat hartu, edo txakolitxo bat hartu, eta 3 ordu ostean, hotzitzen utzi, filtratu noski, argizariarekin ahaztu, eta egun pasa benetan polita mendi ostera eta guzti. Eta gero horrelako tarrotxoetan, pote txikietan sartzen dugu, egiten dugun bakoitzean, puf, agian ateratzen dira, ehun da piku edo, gutxienez egun bai, egun bat potetxo, eta gero potetxo horiek gure artean, herriaren artean banatu, eta ya está, eta hortxe dauzkagu. Oso, oso, oso polita. Bai. Oraindik ere nik badaukat, baina berria egiteko prest. Bitu, asko egiten baldin badut, esango deutsuet. Eta hurbiltzen bazarete Bercenterrera, zuek galdetu ukenduagatik eta aber zerbait aurkitzen dudan. Auzolanean, hori da. Urtero, urtero egiten duguna. Gero gainera oso ondo dator jendeak ikasi desan, eta gero gehiago behar baldin badu, ze eske benetan, ukendu itzel ona, Ai, ez dut esan, baina marabila lorea ere badarama, kalendula, esaten dudana. Eta hortxe ibiltzen gara lorategietan, bueno, eskatu egiten dugu, eta gero ordez, lorategietan dauden kalendula laranja horiek, gero ordez, ukendu potetxoren bat eman, da kitxu, ordainduta. Bueno, eta txoriekin hasi eta ukendu egin amaitu. Hemen piltxartxarra ere ikusi ahal izan duguna, goizian, piltxartxar arra, bitxot, ez, bitxok, bitxok, komu? Eta hau emia. Jo, oso oso ona Irune, oso oso ona. Saldu ez dugu saltzen. Ez dugu saltzen, da auzolanean egiten dugun gauza bat herrirako, baina gero sobran egoten da askotan, Beraz, martxan hasten dugunean da irekitzen dugunean Bercenterra hurbiltzen bazara, ziur prest edukiko dutzu eta hemen horrelako potetxo bat. Ai, aurrekoa beitu, hau pitxartxar burugaltza. Stone chat, ingelesez, hau arra. Irune ama lehengo zine. Hombre, Irune! Ezautze zaitut. Zaitut ezautuko ba? Ermutar ugari dago hemen, jarraitzen, Ba, tranquil, ailauko jatzuz, horrelako potetxo batzuk eta. Besarkada handi handi bat etxeko guztieri. Familia artekoa pe jarraitze doztie eta aditu. Hau beste bat arra, agertu dana hor, osteratxua emoten egon zenian. Eta hau aurrekoa. Ai, bai, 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 barkatu. Hau, esango dozta Maik, ezta? Bai, hau da sasitxoria. Txinbo, ez, barkatu. Sasi txinboa, sasi txinboa. White throat, ingelesez, eta esango dutzuet. White throat, tailereta komu uste dut dala. A ber, ez banaiz erratzen, katalanez. Tailereta vulgar, barkatu, eta galegoz, papuxa komun. Hauxe. Bai, oso zaila ikusteko, baina gaur hortxe egon da sahatz batetan, eta bitu, hortxe ataratzeko aukera, pilo bat atara dotzadez, baina, bueno, hauxe gelditu da apurtxo bat ondo. Eta gero zapelatza, zapelatz polit bat, eta hau bai argazki polita gelditu dira, hor intxaurrondo baten puntan egon dana, oso, oso, oso polita. Eta gaur lehenengoz ikusi duten beste gauza bat, hor komentatu duzue zelan, Bilbon, zozoak abi egin da txitekin dagola. Tertziopelazkoa, bai, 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 besteak bai. Eta ikusi dudan beste gauza polit bat izan da, kaskabeltzan lehenengo kumatxo bat, ikusi txita dala, nola pikuan ondoan, mokoan ondoan horrek ezpain hori horiek dauzkaten. Eta habia kutxa batetik urtendakoa eta hortxe ibili da, hegazik askorik ez zuen egiten. Eta itxi dotorre zuhaixka batetan, handik ibili dira kaskabeltzak amak eta aita eta ama, beraz atarako dute aurrera. Eta honek gauza guztiok, gaur ikusi duguzenak. Eta goizetik entzun duguzenak. Eta bene-benetan pilo bat gozatu dutela, batez be zeuekin eta zeuek zelan, aberasten duzuen emanaldi hau, ezta? Zuen galdera, zuen aportazio guztiekin, argazkiek, benetan Oso talde polita osotu dugula esango neuke. Eta jarraitzeko asmoagaz. Bihartik aurrera ere, komentatuko dotzuet, goizetan beste lan batzutan ekin beharra ere badekogule, hau Urdaibai Bircenter hau aurrera ataratzen, beste modu baten be bai, eta prestaketa lanak, diru laguntzak, eta hortxe saltza, hainbeste gustatzen ez zaizkigun, beste saltza batzutan ekin beharra goizean zehar, beraz, seguruenik bihar. Arratsaldeko saioa baino ez dugu edukiko, arratsaldeko 6etan, baina gaur bai, Gaur ere domeka egongo naiz, beste gauza batzuk ikusteko prest. Musu handi bat danori eta gero arte.